jarri kanazka eta... Kanazka eta kanazkatu. Hanengo musio eman nun, aurrengo gunean beste batekin musio batu zen. Kaixo kuadrilla! Kaixo! Berriro hemen gaude, Kalaskan. Eta azterketa garaian bazaudete, agobiatuta, lanpetuta, jarri Kalaska eta deskonektatu. Bueno, deskonektatu, ez konektatu. Aritz, deskonektatu, nahi duten, hemen flexiblea gara. Bueno, flexiblea gara. Bueno, zer egingo dugu errepaso txiki bat gaur nor datorren jakiteko? Naia gure erreportaria izango dugu gurekin. Bideojokuetan aditua den Nebukai ere izango dugu gurean. Eta kalera irten ez challenge berri batekin. Eta gure super gonbidatua. Bai, Aritz gonbidatuak. Barkatu, gonbidatuak. Bidira eta, bai, bi aktore goazeneko bi super aktore. Bai, Mikele Arizkorreta eta Ander Ayerza izango ditugu. 10 denboraldi ditu jada goazenek eta 11. ritera doa. Eske goazen ez du inok gelditzen. Bai, ikusten dut, nik txikitan maiten dituen horrelako pelikulak, harremanak, udalekuak, lioak. Salseoa, da zuri gustatzen zaizuna. A 3 metros sobre el cielo, La La Land, Crepúsculo, Camp Rock. Bai, egia da beti ikusten dutela horrelako bikote politak idilikoak eta hobeto egongo litzateke errealitatea ikustea. Bai, arrazoia duzu, mota guztietako bikoteak agertu beharko lirateke. 25 urterekin lehen museo ematea normalizatuz, ez da ezer gertatzen. Joango gara naia gure erreportariarekin. Gazteen artean murgildu da, ze kainak 5, 6 eta 7 badakizu zer dagoen? Selektibitatea antolatu da. Kaixo bikote, ikasle onak gara Euskal Herrian? Ni bai, argi daukagu zer ikasi nahi dugun etorkizunean. Goazen bai ikustera. Bale, nola ditzen zarete? Izaro, Irati. Eta zer ikasten zaudete gaur egun? Laugarren DBH. Eta zuek ikasle onak zaretela esango zenukete? Bai, normala, erdikoa. Maili. Daniel. Zer ikasten duzue? Arkitektura. Zein da zuen eraikuntza gogokoena? Ostras. Pues musikene beran gustatzen zait honit. Guggenheima. Guggenheima. Bai, biloko naiz. Txuleta mundua ezagutzen duzue? Bai. Nik ite ditut paperean, fosforitotan, eta gero bestela paperetan, eta bestela igual, edo bestela, bestela da... Inigo, ingenieritza informatikoa. Betidanik argi izan duzu hori ikasi nahi zenuela? Ez. Eta zu ikastolan ikasle ona zinen? 6 ikaslea. Eta txuletak ere egiten zenituen? Ez. Inoiz ez? Ez. Bi urria zinela esango zenuke eskola garaian? Ez. Eta txikiak zinetenean bi urrikeriak egiten zenituzten. Nik bai. Espulsatu naute 2 aldiz, egiten genuen euskal dantza beratanik. Hori, dantza gutxi. Jangelan. Ogia bota. Eramaten ziguten zuzendariaren mailara hor bazkaltzera. Berarekin bazkaltzera? Jatorraza, niri ondo ez zaidan. Kaixo, nola ditzen zara? Ainitze, Eta zer gasten duzu? orain gizarteratzea. Eta gero zer nahi duzu egin? Ba, igual, unibertsitatera. Igual. Ni ikusten naiz jendearekin, Bazu ikusten baldin bazara? ordenagailuaren atzean ez naiz ikusten, eta horrelako gauzetan ez. Beste haizeak tapatu ditu. Bale, bai. Egin behar da? Ez. Bai, oain behar duzu dena asmatu. Ingeniera. Claro, venga. Bueno, nola ditzen zara? Ainitze. Bale, eta zer ikasten nahi duzu asmatu izena? Bai. Bueno, kaixo, zein da zure izena? Golondrina. Igual golon. Nola da zure izena? Angustias. Barkatu. Bueno, nola da zure izena? Laura. Bale, eta zer ikasten ari zara? Artistiko mundua, hola. Eta zer gustatuko litzaitzuke musikalak egitea, zinema... Musikalak, baina hortik gora. Dantzatzen eta beste badakizu. Bai. Baina primeran, Bai? Eta abestuko zen iguke zerbait? Bueno, hau da nire mundua, asike. Gelditu nire aurpegiarekin, Abestik euskatu duzu, Bai? baina esan dantza ere. Oso ondo. Dantza, Bale, primeran. Bueno, Laura, esan diguzu abeste badakizula, baina dantzatzen agian... Zein bar dugu? El kuadrau, bai, eta egingo dugu hola eskuekin, bitartea. Bale. Bale, a ber, soinez naiz gogoratzen. 1, 2 eta 3. Bueno? Gelditu nire aurpegiarekin, Bueno, bikote, nik hemendik amaitu dut. Selektibitatea egin behar zuen guzti horiei animo pila bidali nahi dizkizuegu saiotik. Eta ni hurrengo astean satxa gehiagorekin itzuliko naiz. Hala, ongi izan eta musu pila. Aio!
ikasle garaiak zer hitzapenen. Bai. Ari, zu bazenekien zer izan nahi zenuen handitan? Aiane, galdera hori gustatzen zaite, bai, zer begira, txikitan nik 5 urtetara arte lehoi izan duen. Lehoia? Lehoia izan. Maritz, lehenengo aldia hau entzun dudala, Ba, egia da benetan, eta hortik aurrera ja albaitari, holan, errealista. Bai, begira, nik maite nituen pelutxeak eta imaginatzen duen nire fabrika pelutxa sortzeko, horrela hartzak, algodoia hartu, tripa sartu, bai. Gero etorri ziren, Camp Rock, High School Musical, guazen denak batera etorri ziren, eta nik bak izan nahi nuen izan, pues, obviamente, nahi nuen izan aktorea musikaletakoa. Ba, gero beste, genuen kakao mental bat, bai, eta okay. gainera aukerak garai horietan oso zaiak izaten dira, ze, adibidez, batxillergoko aukera, nik ez dakizu nola egin zenuen, baina niri beti esaten zidaten, ezta? Edo zientziak, edo letra. Eta gero konturatzen zara, ez, gehiago daudela, artistiko ere badagoela, eta, bueno, eta zuk zer uste duzu nebuk izan nahiko zuela handitan? Gure nebu, bai. Igual detektibea edo pegatzen dio, Pegatzen dio pixka bat, galdetu beharko diogu berari, baina orain bideojokoetan murgiltzeko garaia da. Hori da, neburekin goaz, minutu batez. Aurrera bidea. Hei, kaixo bikote! Berdin du zena izan zenuten izan txikitan, ze bideojokoi esker nahi dezutena izan zaitezkete edozin momentuta. Ai ama, zesan dut? Nahi zu? Babakazu. Adi, bagoazela. Zein gozenuke sukaldeko panbinbo zati bat izango bazinen. Berdina nintzen pentsatzen. Etxeko jabea jutian, tostadorara jun, eta tostada bihurtu. Bai, zuen ametxe egi bihurtu daiteke aian bret bideojokoari esker. Zure bimbo familia alde batera utzi, jaio berritik zure etxea izan den sukaldeko mahai agurtu eta beste puntan dagon tostadorara iritsi berko zea. Bidean aurkitzen dituzun oztopo guztia gainditzea lortzen melin badezu, noski. Mantekila, aurreko goneko afariaren sobra, kinurria, kristala utxia, kura, sukaldeko bitroa, paretetako gotelea, jenga bat, dena izango da zure etxai. Ze ez da simplemente tostada batean bihurtzea. Bidetik zikinkeriak alde batera guztia benetan garrantzitsua izango da, ze etxe horretako tostada xamur eta politena bihurtzea da zure ametsa eta egin behar bakarra. Goizetan eskolara jun aurretik mahai gainean eduki nahiko zenuken tostadita, oi izan nahiko ez. Amaiketakorako prestatzen duzun sandwich goxo horren xerrazati esponjoso eta ederra. Gutxinez jangarria izatea lortu behar dugu, Hemen goian ikusten ez duten barrita uzerora iristen baldin bada, akaba tostada bat izan ordez zapata baten barne zola izango gara. Hurrengo astera arte bikote. Ari. Aurreko zaian esan zenidan minutu baten gauza asko egiteko gaiztu nela. Alaxe da, bai? Ba, proba bat ekarri dut zuretzat, zara! Minutu bat baino gutxiagotan ogi zerra osorik jan beharko duzu. Guztiak? Ez, bat. Hori 30 segundan egiten dut, Bai, ikus ezagun, prest daude, 3, 2, 1, bat! Venga. Ai ama, trukoa, txurro egiterena. Ai ama, Aritz, ez ito mesedez, ai ama. Etzen egiten baduzuen kontuz, Proba zuretza zan! Bat biluia! Horrela nizatika. Bola rita. Minutu bat. Ematen du ere zarela. Baina ez da egeza. Ez ditu zariz. Pampara. Listo! Ezin dut. Produkzioa, mesedez, gura edo zerbait. Ba, guazen gure challengera. Bai, guazen kalera, niri tokatu zait challengea, ezta? Zuri, bai. Guazen. Kaixo! Asmakizunak izango dira gure gaurko protagonistak. Erantzunaren lehen letrarekin eta asmakizun batekin, bilatzen ari garen hitza aurkitu beharko duzue. Joango gara gure lehen biktimaren bila? Goazen! Prest zaudete jolasteko? Bai. A letrarekin. Izaro abeslariaren abizena. Zaru. Andres. Ole! B. Zein abeslari kontsideratzen da Espainiako erregina? Badial. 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 Vale! Entor Sarmientoren heldu da garaia. Abestian, zeren garaia heldu da? Eskertzeko. Zer hasi da euria ez da? Eskertzeko eman didazun Okei! garaia, eskertzeko eman didazun guztia. Jotarekin, nola deitzen da Bilbon ospatzen den manga feria handiena? Manga... Pasatxanda. Bai, pasatxanda. Vale, txanda pasa. Japan Weekend. Japan Weekend. Vale, oso ondo! Ele, larruzkoiaka eta txima luzeak ditu abestiko mutil gaiztoa. Zein abesti da? Ideiarik ez. Berriz, mesa? Lokaleko lehiotik. Lokaleko lehiotik. Lokaleko lehiotik. Ole, berigu! M, mundua kuboz osatuta dagoena eta animalia asko agertzen diren bideo-jokoa. Mario. Matrix. Matrix. Minecraft. Zelan? Minecraft. Minecraft! Ai! Zetarekin,
kristalesko generazioari zein beste modutan deitzen zaio? Zeta generazioa. Vale. Zeta generazioa. Generación ez dut. Zeta, Ya está. Ez, zalo bero bate. Bueno, ane uste dut altxatzeko momentua iritsi dela. Bai, gonbidatuak itxaroten daudela, ez da? Eta haiek esate duten bezala, bat, bi, hiru, lau, guazen! Guazen, Ari! Venga, guazen! Ane, nola gustatzen zaizkigun eskailera hauek, baina esan beharra daukat sofa ere oso ondo dagoela. Bueno, eta nola gustatzen zaigun jende jatorra zinguratzea, Hori horrela da. Bai. Ongi etorri Mikel eta Ander. Eskerrik asko. Gure galdera saltxeroi aurre egiteko prest zaudete? Bueno, ikusiko deu. Bai, ez? Bueno, hain gaiztoak ez gara. Ikusiko dugu Aritz, tiro, bai. Eta goazenen ikusi zaituztegu hor, ez da aktore lanetan, bai Mikele azkenengo 2 denboraldietan saioaren paperean, eta Ander azkenengo denboraldian Boskoren paperean, eta telebistatik kanpo ere musikariak, antzeslanetan, bueno, eske geratu gabe zabiltzate bikote. Jesus. Bai, pixka bat. Eta goazenen 11. denboraldia, osea, 11. denboraldia, pentsatzen duanean da, 11, 11. denboraldia, orain dela gutxi hasi zarete grabatzen, ez da? Zerbait aurreratu diguzue, Horrela, primizian, baina zaigu salseoa, baina spoilerrik gabe, Saioa gaurten, bueno, tximeleta batzuk izango. Mikele, maitasuna dago, ala ez dago? Bueno, ikusiko dudara hola bihotz formaki. Bueno, eta Mikele beste gauzatxo bat esan daikegu, ez? Aurten, beste urte bateko pertsonaia bat bueltatuko da bat. Gira, niok espero ez duna gaina. Gainako denboraletako bat? Bai. Aritz, ez ara izango, Nien haute ditu, orduan ez dakit, nik ez dakit. Asko gertatzen da hor udalekoetan, uda, beroa eta lehen musua ematen dela askotan udalekoetan. Hori pasatzen da, Lehen musua, oroitzen duzuen nun izan zen, norekin edo... Hanengo musio eman nun, oso politia izan zen, ia nire pelikulan ezkanuna, muti horrekin, dezakize. Aurrengo gunean beste batekin musio batu zen. Egun baten oso gomila, aurrengo gunean kirraz. Ander, zuzure oroitzen duzu? Jo, nik nire lehenengo musua nun udalekutan eman. Nila zarragoa nintzenen eman nun. Inglaterra jo nintzen uda baten, hor ondartzan botata, arrizko ondartza baten. Pixka romantikoa izan zen, baina gero, bueno. Nire ere berdine pasatu zitzaidan, ni estatutera joan nintzenan eman nuen nire lehen musua. Asko pasatzen da. Bueno, zeberoa, amaituko dugu honekin, eta urtengo gara kalera ze kalean galdera bat egin dizuete zuei bioi. Ikusiko dugu, aurrera bideoa. Edukezue goazeneko grabaketetan crashen bat. Nik uste baietz, ez? Baten bat igual bai. Venga, uda osoan da ordena batera sartuta. Ikuspegi berriekin goaz kalera, kalean galdetu izan duguta, aitzakia txarrik bota duten inoiz edo entzun duten inoiz. Goazen ikustera. Nere bikoteai esan nion utzin behar nula, ze nere azterketetan eta ikasketetan zentrabin behar nintzen. Azterketa bat nukan eta esan nuen nire aitona bihotzeko operazioa zeuzkala. Ni eukin tonporada bat, kirol asko egiten nuela. Askotan tripakaminak egitzen ditun, batzutan txikia, beste batzutan handiak, eta hori aprobetxatuz eskola faltatu dut. Behin neska batek gonbitatu zidan zinemara eta goztina egin nion. 5 egun barru esan nion zigortutan nintzala azterketengatik. Eta zuek bideok gogoratzen zarete? Baten bat igual esan Mikel aldez etorri egun honetan hona, eta ni, eski egun honetan justo amona bisitatzea jumar Ostra, familia, eskusa horiekoa. Bueno, bikote, bukaerara iristen gabiltza eta zer dator lehenago? Jolasa egiten dugu gonbidatukin eta zuekin ez da gutxiago izango. Eta jolasa da, goazeneko denboraldi guztietako abestiak hartu ditugula eta zuek asmatu beharko duzue. Baina zailtasun txikitxo bat egingo dizugu plot twiste, atzeko zaurrera jarriko dizkizuegu kantak. Bale? Az dadila jokua! Txan, txan, txan. Guazenekoa, ez? Ba, hasiera da. Hasierekoa, betikoa, guazen abestia. Guazen. Guazen abestia, oso ondo! Ez da denok zu, ez? Zuzea beste nahi askotan earitzi. Bai, igertzen da nire ahotsa, ez da denok zu horrela.
Muizu zaila hau, Oso zaila. Bizialai, bai. Oso ondo, Identifikatu dira nire hautsa, Kostatu zaizu zure hautsa betetzea. Pila hor dago. Bueno, azkenarekin goaz, ian orden azkarrena oraingo honetan. Eta egiten duenak irazten du. Venga. Bota. Basaka beti mundura da, Josu! Jode! Bueno, pena handiz, baina bukaerara iritsi gara. Horrela da, amaitu behar dugu, baina zelan pasatu duzu bikote? Ondo, guztean. Bai, gustora. Eskerrik asko gonbidatzea. Etortzearren, zuen. eta gogoratu, goazenen 11. denboraldiaz gehiago jakine baduzue, jarraitu sareetan. Eta gogoratu ere Kalaska sareetan jarraitza eta baita Ander eta Mikel ere zelan dira zuen sareak. Handi Reyertze Instagramen. Nahiko erraz. Ni abildua Mikele Arizko. Ba, hurrengora arte, ezta? Aio, hurrengora arte, agur! Mua!